Beste urte batez, Euskal Herriaren eta Sahararen arteko elkartasun taupadak oihartzuna izango dute Sahararen aldeko 15. Euskal Karabana bitarteko. Piztu itxaropena kanpainaren barne, Bermeoko Bezalde, Bermeo, Sahararen alde elkarteak, janari eta bestelako produktuen batuketa kanpainari ekin dio. Elikagaiak eta bestelakoak Algeriako errefuxatu Sahararen kanpamentura bideratu daitezen. Janari bilketa urtarriaren 19 arte luzatuko da eta Busturialdeko denda eta hezkuntza guneetan egingo da nagusiki eta elikagaiak eta bestelakoak batuko dira. Bezalde gazaldu du Sahara herriak 43 urte daramatzala Algeriako basamortu latzean Marokok okupatutako euren benetako herrialdera noiz itzuli zain. Mendebaldeko Saharara. Basamortu horretan ez da ezer azten, ez da gourik, ez elektrizitaterik, han erakunde eta herriek bidalitako laguntzarekin baino ez dira bizi. Horregitik, Sahararen aldeko elkarteak urtero antolatzen duen karabana ezinbestekotzat jo dute, jasotzen diren elikagaiak basamortura bidaltzeko.